Askotan aipatut mentea energia bat dela, denak dakaguna, ez da gorputz atala berez, baizik eta gure jugun hainbat gorputz fisikoaz aparte, hainbat gorputz jugu, energia gorputza, bai aura dela, zati ezberdinak, ez da zati ezberdina da, gu berez gan eta naiz ez ikusi hor dauden gure bestelako osagaiak. Mentea hoitako bada. Eta mente ez ziditeke gure alde? Noski ez ziditekela. Gure kontraerki ez dugu. Ezin dugu, konturatu gabe edo kontziente izan gabe? Ja, bino naita, Bai? Ez ziditeke gure alde. Nola? Oso erreza. Gure bost zentzuak lanin jarrita. Bino gustatzen zaigun hori eskatuta. Nola? Bitu. Hemen ikusten dudan guztitik zer da gehiena gustatzen zaidana. Eta menteak plak jarrapatu du. Hortaz gain ikusten dudan guztitik zer da gehiena gustatzen zaidana. Jarrapatu du. Eta hortaz gain ikusten dudan guztitik zer da gehiena gustatzen zaidana eta plak harrapatu du. Hoi da ikusmena. Entzumena. Hemen entzuten duten guztitik zer da gehiena gustatzen zaidana eta klak. Agian isiltasuna da gehiena gustatzen zaidana. Erne horta. Entzumenakin jokatu hilek, Agian ez do hemen, nahi hainbeste gustatzen zaidan itxasoko soinua. Naiz ez hemen ez egon, alegia, oan bertan, naiz hemen ez don, zer da nahi gehiena gustatzen zaidan soinua eta tak itxasoko soinua. Eta mentea gordo, hemen usaitzen dutan guztitik zer da gehiena gustatzen zaidana. Eta hortaz aparte, zer da gehiena gustatzen zaidana? Saiatu usaitzen. Ez bado hemen oroitu ekarri genezakela, irudimenetikan. Hemen dastatzen dudan guztitik zer da gehiena gustatzen zaidana. Eta mentea horta entretenitua do. Konturatu altza. Horta entretenitua do nin, ez du arpa jotzen. Eta hor dunta gehiago euki horta entretenitua, konturatuko da zuko inaizula. Eta hor dun hoi ekarriko izu. Eta hor dun, bitu zer lortuzun, eozein egoeratan zaudela, zure orainan gehiena ikusten, edo ikustia gehien gustatzen zaizuna ikusiko zu, entzutia gehiena gustatzen zaizuna entzungo zu, usaitzia gehiena gustatzen zaizuna usaituko zu, ikuitzia gehiena gustatzen zaizuna ikutsiko zu. Zure bost zentzua jarko jozu, zuri gehiena gustatzen zaizun horren bueltan dantzan. Ta mentea horren bila. Eta mentea horren biladon bitartin, zen mentek ezen ju bigauza egin batea. Horren biladonin ez da arpa jotzen nahi. Horregatik bakarra, ez zio,